itzuliko bigarren etapa honen ostean lider jarraitzen duzu, bigarren postua lortu duzu etapan, egun gogorra, baina kontrolatzen lortu duzu. Bai, eguna gogorra junda, hasieratik-an, 21eko eskapa jundanetikan. Egia esan pixka nervioso jarri naiz, eta ekipoa lanen jarri da, eta kriston lan egin do. Harrapatu ditugu 21 horiek, eta gero aldapa gora indarrak agindu do. Eta, bueno, lortu mantentzea, bai. Goñi gogorra egin da, gogoraka sufritzen ikusi zaitugu, baina gero beraka eta horra egon dira mugimendu guztietan. Lortu duzu azkenen, azterketa buruan zehartzen, ez da 8 kilometro gutxi falta ziren helmugurako. Bai, bastante sufritu dut egia esan. Atake ugari ondia, igual hasieran pixka nervioso jarri naiz eta gehiagita atera naiz eta bukaera bastante tostauta iritsi naiz eta bai, gero atakeka jungea beran da lortu dugu Aimartanik iristea bukaeran da gero, bueno, esprina lanzau eta bigarrena. Bihar? Bihar atope aterako gea gaur bezala eta, bueno, a por todas. Zorionak. Eskerrik asko.